Begira, olentura dator pirata zantzitan. Ez du peparik hortzetan. Eta astoa falta du. Antzeko itxura du, baina ez dut uste olentzero denik. Patakonda, nire entzinako laguna, maixo ezinio bea pirata izan nahi duenarentza. Ha, agur eta hori, Katxalin. Hauek aldira pirata gaiak. Bai, eta prest dituzu. Launok, egizu esaldo itxasontzira. Ekaiz giroa proposa dugu lehenengo probarako. Erakustezagun eure adorea.